100 urte bete ditu San Mamesek eta estadio berri bati lekua uzteko ordua heldu zaio. 100 urte horietan futbol zelaia baino gehiago izan da. Filosofia ezberdina eta bakarra duen taldeak jarraitzaileekin bat egiteko topagunea izan da. Eta taldearen izaera horrek xarma berezia eman dio estadioari, beste inon bizitzen ez den giroa. Jarraitzaileek ez diote taldeari inoiz utzik egin. Katedralean jokatu diren partido guztietan babestu dute lehenengotik azkenera arte. San Mames 1913an jaio zen, itsasadarraren bazterretan altxatu ziren industriai eta meategiai esker, Bilbo ekonomikoki hazten hasi zen garaian. Ordura arte Atletikek Lamiakon eta Jolasetan jokatu zuen, baina futbolaren arrakasta gero eta zabalagoa zenez, zelaia Bilbotik gertuago eraikitzea proposatu zuen Alejandro de la Sota buru zuen zuzendaritzak. San Mameseko ermitaren alboan eraiki eta haren izena hartu zuen futbol zelaiak. Katedrala ez izena ere hortik sortu zen. San Mamesera zijoazen jarraitzaileek bata eta bestea ezberdintzeko San Mamesera noa, baina ermitara ez, katedralera esaten zuten. Atletikeko jokalariek ere Mames santuak irudietan ondoan izaten dituen lehoiengatik hartu zuten izena. 1913ko abuztuaren 13an estreinatu zen San Mames, Irungo Racing, orduko Espainiako txapeldunaren eta Atletiken arteko partiduarekin. Lehen gola Pichichik egin zuen, Atletikeko eta San Mameseko historiari betiko lotuta geratu den jokalariak.